Kaixo, ongi etorria, laburtze metodoa nola aplikatzen den ikusiko dugu. Beti bezala, parentesiak eta zatikiak kendu behar ditugu eta modu honetan utzi. Orduan, adibide honetan ikusten badugu, parentesiak ez ditugu, zatikiak ez ditugu, baina ez dago modu honetan orduan. Zer egin badugu? Lehengo jarri isak, gero iak eta gai askek eskubitara. Bi isak. I, batutzen, gero dugu hemen beste 10 i hau eskubiko atalean pasa dugu ezkerrera, horan da, ken 10 i, berdin, eta honen askeak ditugula 30, eta gero dugu 6 hau, ken 6, batutzen dena, kentzen. Jarri ditugu bostak, bat bi hiru lau bost, bat bi hiru lau bost, horren bekoakin. Berdin, lehenengo isa jarriko dugu, ken bost isa, gero hau mantentzen da, zazpi i, batutzen dena kentzen, ken i, eta gero hau gelditzen zaigu minus 27. Guazen laburtzen, bi isa, hau minus 9 i da, eta hau 24. Eta beste honetan dugu minus 5 isa, zazpi ken bat 6 i, berdin, minus 27. Modu honetan jarri ditugunean bi ekuazioak laburtzen metodoa egiteko erabaki behar dugu isak berdinduko ditugun, ala iak. Hortarako, MKT erabiliko dugu. 2 eta 5 multiplo komunetako txikiena da 10. Eta 9 eta 6 da 18. Orduan, egokia bada 10 egitea txikiago dela, hau baina. Eta bestetik, batek izan behar du plus eta besteak minus. Bila bali bada plus, orduan egin behar da, bitako bat, minus batekin. Ondo dugu, bada plus bestea minus, orduan bakarrik faltazte eguna da, MKT, 10 dela. Hamar izateko zerrekin bidertu behar da? Bostekin. Orduan, denak bostekin bidertuko ditugu. Denak. Ezkerreko ataleko guztiak eta eskubikoak ere bai. Orduan, bi isa bider bost. 10 isa. Minus 9 i bider bost. Minus 45. I. Eta 24 bider bost. 100. Horre ditugu hauek. Zerekin bidertu behar dira izateko 10, MKT, bikin. Horrek esan nahi du denak bider bi egin behar ditugula. Minus bost bider bi, minus 10 isa. 6 bider bi, 12. I. Eta minus 27 bider bi, minus 44. Hori ondoren, eta bat bai bada plus, eta bestea minus, eta berdinak baldin badira, egiten da batuketa bat. Eta batuketa egiterakoan, 10, ken 10, joan egiten da. Horregatik, gelditzen zaigu, ez ezagun bakarra. Hau izango litzakela. Orduan, minus 45, gehi 12, minus 33 i. Eta 120, ken 54, da 76. Orduan, bidertzen nahi dena, zatitzen pasatzen dut. Eta, hau erdia delako, 76 zati 33, bi, ezta? Baina, minus. Metodo honen pegarik handiena da, isa aurkitzeko ez dugula isolatuta. Orduan, joan behar dugu, hauetako ekuazio batea, eta ea zein den errexena guretzako. Beste metodoek bazutena. Orduan, joango gara adibidez, edo nera, bitako bat. Eta ikusirik, hau pixkat simpleagoa dela, hau baina, hemen horrezkatuko dugu. Jarriko dugu, bi isa, ken, bederatzi bider, eta hau jarriko dugu. Minus bi. Berdin, hogeita bat. Orduan da, bi isa, minus behatzi, ken, minus bi, 18 plus. Berdin hogeita bat. Orduan, batu zeren akentzen, bi isa berdin, hogeita lau, ken 18, 6,
Isaberdin, 6 zati 2, isaberdin 3. Soluzioa zein izango etzake? Puntua izango etzake, bi zuzen hauek elkartzen direnak, hau, 3 minus 2. Metodo hau, erabiltzen da batez ere koefizienteak eta oso ondia direnean, eta metoda nahiko erresa da hortarako. Bestetan erabiltzen da erresagoa horrezkatze edo berditzen metodoa. Eta ulertu dezulekoan, beste bat arte. Agur?